Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurko gazteratu saioa Mutiloara hurbildu da. Herria hobek ezagutzeko Nerea Parra eta Galder Rejas elkarrizketatuko ditugu. Eta saioa bukatzeko Ane Barkos Leira Guriondorekin egonda. Mutiloara hurbildu gara, bertan Nerea Parrarekin elkartu gara. Egunon, Nerea? Kaixo egunon. Konta iguzu, nor zara? Ni Nerea naiz, 27 urte ditut, eta Altsasukoa naiz. 13 urtekin etorri nintzen Mutilbara bizitzera, eta hemen nago, zuekin. Eta zertan zabiltza lanean eta ikasketak zer inguruan dituzu? Ikasi dut aurrezkuntza, baina lan egiten du ludoteka batean eta kanpalditan, bai. Bai, udan ere kanpalditan eta... Bai, udan, gabonetan eta aste santutan, bai. Pixkat gazteratu saioan, Nafarroako eremu ezberdinetara joaten gara, gaztei elkarrizketa hau egitera, ikusteko pixkat leku ezberdinetan gazteik dituzuen kezka mota ezberdinak eta egoera aztertzeko. Hasteko eta ben, Mutiloa, kokapena, non dago kokatuta? Mutilban Arangurenko ibarrean dago. Juten baldin bazara Iruñean, 5 minututan egoten zara Iruñean. Horan, Iruñe herriaren ondoan dagoen herri bat. Bai, ondoan, bai. Populazioari dagokionez, zer nolakoa du? Populazio handia. Duela urte batzuk, ni etorri nintzean 6.000 biztanle zeuden, baina orain Arangureko ibarrean 10.000 biztanle daude, guztira. Horan, hazkuntza bat eduki du, eta gaztei dagokionez, hauniz dira gazteak, hemen bizi diren gazteak? Bai, hauniz, bai. Eta herriak kaleko bizia handia duela erango zenuke? Herria? Noske bai, nik uste dut bai. Bai, ikusten da pixate mugimendua, herrian... Mugimendua, gero gazteak elkartzen dira asko, beraien artean, dago denetarik. Gazteak eta ez gazteak igual ere bai? Ere, bai. Eta ikasketei dagokionez, bertako haur eta gazteek non ikasteko aukera dute? Hemen dugu Luis Amigo, Luis Amigo dauka aurrezkuntza, lehen hezkuntza, eta bigarren hezkuntza, eta ere batxiller badute, eta gero daukagu pai eskola bat, dela publikoa, dela San Pedro, eta ereduko eskola bat deitzen dena Irulegi. Eta lan eskaintzari dagokionez, badaude aukerak hemen Mutiloan? Bai, udaletxekoek adibidez ez baldin baduzu lan egiten, laguntzen dizu lana eskatzea eta hola, bai. Eta horretaz gain ere bai, daude kurtso batzuk. Egiteko lana daude kurtso batzuk, beraiek ordaintzen dizute kurtso hori, eta gero lan egiten duzu hemen. Eta bertan poligono bat ere duzue, ze lan mota aurkitzeko aukera izango genuke hemen? Gimnasioak badaude, batez ere poligonan daude bi gimnasio berriak, gero kotxe auto tailerrak, komerzio txikiak, dago ordenetarik, eta gero hemen Mutilban badaude ere komerzio txikiak, eta eren dugu kiroldegi bat. Gazteek bertan lan egiteko aukera dute, baina gero kokapena ere bai, Iruñe herriaren ondoan egonik, harata joateko aukera izaten dute. Bai. Eta orain gai pixkat aldatuko dugu, kontzientziazioaren inguruko galdera pare bat, inguru giroa eta aldaketa klimatikoaren inguruan, errango zenuke bertako gazteek orokorrean nolabaiteko ardura dutela gai honen inguruan? Nik uste dut baina 2 urte hauetan nabaritu da izan dugula zabor gehiago adibidez belarran, zelaietan, batez ere botelloiengatik, eta bardura gutxi izan dute beraiek aldez. Eta ingurugiroa zaintzaren aldeko mugimendurik badago Mutiloan? Bai, badugu udaletxean.
zinegotzi arduraduna. Bai. Eta berak ekintza ezberdinak antolatuko Bai, ditu. ekintza asko egiten du, bai. Eta gazteen egunerokotasuneko eztabaidetan ateratzen da gai hau? Ez. Gutxi. Zure Gutxi. kasuan adibidez, zure lagunekin hitz egiten duzu? Bai, nire lagunekin asko gaina zen badut lagun ekologista hippie bat, eta hitz egiten dugu asko, bai. Eta zuri personalki zer da gehien kezkatzen zaituena gai honen Neri, inguruan? erreziklajea, zaborra, gai horiek. Zeren txikitatik landu izan ditut, bai. Eta kontzientziazioaren inguruko galderekin jarraituz, baina gai ez pixkat aldatzen, edo guztiz aldatzen, genero berdintasunaren inguruan, mutileko gazteen artean, zer da gehien arduratzen duena kontu honen inguruan? Ba, bueno, begira, gertatu zena duela bai abete batzuk, kanpoko jendea etorri zen hemen mutil bara, izan genuen hemen besta txiki bat, eta ez duten emakumeen espazioa errespetatzen. Bai. Eta orain sortu duzuen elkarte honetan, zekintza antolatu nahi dituzue? Ba, begira, maiatzaren 30ean eta ekainaren 2an antolatu dugu autodefentsa personala, batez ere, mutilentzako eta neskentzako. Eta hau bertako mutilako jendarentzat da, edo kanpotik ere etortza da jendea? Kanpotik ere etorri aldezakete, bai. Eta zuen etorkizuna begira elkarte honetan egin baduzuen lanak, zeren inguruan izango dira? Zer bilatuko duzue elkarte honen bitartez? Ba, ere emakumeen alde eta mutilen alde berdintasuna izatea. Eta gaiaz berriro ere aldatzen, gazte mugimenduen galdera blokera pasako gara. Herrian gazteak elkartzen zarete? Bai. Zein izaten da elkartzaren arrazoia? Ba, adibidez, bestei buruz, bestak antolatzea, pote bat hartzea, eta gehienetan egoten gara edo aranetxean, dela toki bat, edo estatutan. Eta orokorrean gazten arteko elkartasunik badagoela errango zenuke mutiloan? Bai, mutil bat bai. Eta Ibarreko, Arangureko Ibarrean bai. Aranguren, Labiano eta Zorina baita dago. Eta nola antolatzen zarete? Kuadrillaka, adin ezberdintako gazteak elkartzen zarete, nola izaten da kontua? Ba, kuadrillatan batzutan, baina ni adibidez ni hemen ez daukat kuadrilla, eta egoten ez beraiekin, osea, nire kabuz egoten ez beraiekin eta superongi. Eta gero lagun kuadrilla berez, Iruin herrian duzu, ez? Bai, Alezarrean bai. Baina gero bertako gaztekin ere bai, Lasoi Derran elkartzen zara. Bai. Eta nolabaiteko gazte mugimendu berezirik badago? Hemen mutil ban? Bai. Bai. Badago Gaztearan. Bai. Eta antolatzen dute batez ere gazte egunak, bestak antolatzen dituzte. Eta horretaz gain, talde feministaren bat edo badugu zerbait ere? Bai, egiten ari gara gu, emakumeen elkartea bai. Eta bertze nolabaiteko elkarterik? Bai, Euskarako elkartea, Irulegi deitzen dena, Irulegi elkartea, eta aurten ja ernai ere. Eta gazte ekitaldi edo egitarau zabala duzue bertan mutiloan? Bai, badugu. Zer antolatzen da adibidez? Ba, adibidez, asteburutan, igual aranetxean antolatzen du, jutea, Bertiz Abentura parkea edo hemendik kanpo. Ekintza ezberdinak, ez? Antolatzen ditu. Eta orain hizkuntzaren erabilpenari dagokionez, euskararen erabilpenari dagokionez, normalean ze hizkuntzetan solasten zarete herriko gazteak? Hemen gazteleraz. Eta euskerak badu nolabaiteko presentzarik zuen eguneroko solasaldietan? Ba, bueno, ni hitz egiten dut batez ere euskeraz, baldin bada pertsona euskalduna hitz egiten du berarekin euskeraz. Baina erdera gehienak hitz egiten dute hemen, erderaz. Baina kamaraz kanpo erraten zenuen pixkaterez, ez? Badira adebian batzuetan nola hitz egiten badakizuen euskeraz, baina ohiturare pixkat hartua erderaz egitea. Bai, hori gertatzen zaigu asko. Bai.
Eta kirol eta kultura arloan zaukera ditugu Mutiloan. Badugu antzerkiak, gero ere Mutilbera, hemen dago Mutilbera futbol talde bat, Bai. eta saskibaloia ere badugu denetarik hemen. Gero Dantza taldea ere, Irulegiko dantza taldea dela, uste dut, ja darama 3 urte, Irulegiko dantza taldea. Bai. Eta musika arloan ze aukera izango zen? Txaranga badugu hemen, txaranga bat hemen, musika eskolan, eta... Musika eskola bera ere, ez? Bai, eta eskola bera, bai. Aukera desberdina dituen leku bada Mutiloa. Bai. Herriko gazteak, orokorrean, nola ematen duzue denbora librea? Denbora librea? Adibidez, nire lagunak tani, juten gara asko mendira, eta beste batzutan, nik uste dut, egoten direla ostatutan, edo hemen, ni nagoen tokian, hemen egoten dira ere. Parkean bertan, ez? Parkean, bai. Denbora pasatzen. Eta denbora librea nola pasatzen duzue? Jendeak egiten du astetarrez adibidez, arratsaletan denbora librea duenean? Gimnasiora juten dira, edo igual batzuk mendira, gero Aiton Amonek egoten dira ostatutan ere. Ostatutan gazteok baita, osea, baina... Eta besta egiteko, zein izaten da bertako modus operandi, ohitura? Ohitura? Karpa, batez ere, gehienak egoten dira karpetan. Baina besta hemen dira loloko, osea, eske dira loloko, ateratzen dira goizetik, daten dute goizetik, eta akitzen dute, badakizu, gabetan, ezakit, igual 8 goizetan. Topera. Bai, atope, dena atope. Eta besta guztia bertan Mutiloan, edo gero hemendik Iruñerrira joaten dira? Ez, lehendabizi, hemen datzen dute pote bat, eta gero juten dira Iruñerrira, baina beste batzuk egiten duten dena hemen, osea, dago denetarik. Hemen, aukera besta guztia hemen egiteko. Bai, dago denetarik hemen. Ederki, eta harremanei dagokionez, zoitura daude, nola sortzen dira harremanak bertako gazten artean? Gehienak izaten dira non ikasi duzu, edo igual baldin bat zaudek ekitaldi bat beraiekin, baina gehienetan ikuste dut non ikasi duzun, bai. Eta geografikoki, bertze ze lekutako gazteekin edo jendearekin harremantzen da Mutildarra? Mendillorriko gazteekin, bai. Eta erraten zuen ere, nola hemen Bulgariako zenbait jende bizitzen dabiltzan, ez? Bai, hemen bai. Bulgariak kanpotar asko badaude, eta beraiekin oso daukagu harreman ona. Eta gazte aldarrikapenei dagokienez, orokorrean, zein errango zenuke direla gazteak dituzten kezkak? Kezkak? Orain ikuste dut direla besta. Besta egitea egon dira 2 urte bestari gabe. Eta deus, ez da zinemara jutea. Eta bertan, badago nolabaiteko aldarrikapenik pendiente? Bai, zabortegia kentzea. Ema duz horren zabortegi bat? Bai. Eta nola eta bideratuko zenuke eskaera hau? Hori, gobernuko Nafarroari, errango nioke, bai. Orain azkeneko aldereta pasako gara. Zure ustez, zeintzuk dira edo zein da herriko txokorik politena? Herriko? Txokorik politena. Politena? Irulegi Gaztelua. Eta orain azkeneko alderekin joango gara. Nerea, zure ustez, herriko txokorik politenak zeintzuk dira? Mutilban goiti dago laku bat, dela superpolita. Eta hor egoten naiz ni asko, batez ere lasaitasuna bilatzeko. Gero, hemen gertu badaukagu Irulegi Gaztelua. Eta juten naiz ere asko arata, zeren gustatzen zait asko, ni naiz mendizalea, horregatik. Eta Mutiloako egun sinalatuak zeintzuk dira? Inauteriak, Euskaren eguna, Gazte eguna eta herriko bestak. Eta kanpoko pertsona bateri, herria hobeki ezagutzeko edo maitatzeko, hau da, bere xarma ikusteko, zer kontatuko zenioke?
Neri hemen nerekin oso ongi portatu dira hemengo jendia. Hemengo jendia dira super jatorrak, onak, eta lagun onak. Zu bertara 13 urtekin iritsi Bai, ziren, etorri nintzen 13 urtekin, eta nerekin beti super ongi egon dira. Osea, lagun onak. Eta leku bezala zer ematen dizu ere bai, zer transmititzen dizu? Mutiba nola dagoen, Iruñen ondun, da super lasaia, lasaitasuna, bai. Ez da txantrea bezala dago zarata asko, hau da super lasaia. Txantrak ere bere xarma badu. Bai. Baina, kasua kasu, ez? Eta, kanpoko pertsona bateri zerbait gomendatu behar bazenioke, plan bat, Bai. Zer erango zenioke egiteko? Lehendabiz ekungo ginen Irulekiko gazterura, gero hartuko genuke bizikleta eta egingo genuen Aranguren Ibarreko ibilbidea, eta gero jungo ginen pigni bat egitera Mutilbangoiti. Dagoela hor txokopolit bat eta ondun dago laku bat, ateekin ta dena. Ederki, eta orain bai, bukatzeko, txoritxo batek errandia ederki kantatzen duzula. Bueno, saiatzen naiz, EITB-en esperientzia edukia duzula ere bai. Bai. Orduan, bueno, zerbait kantatzen ahal badiguzu, eskatuko genizuke. Bale, hau da nire, gaztean nintzenean, 18 urtekin abesten nun asko, lokaleko lehiotik, abestia, Nahi duzunean, base ederrean. Lokaleko lehiotik ikusi zaitut berriz, fabriketako sirenek ez dute oraindik ze polita hau ere. Begietan bilore nora zoazen, jakin nahi nuke. Polita, txaro batzuk. Mila esker. Nerea, mila esker haunitz tarte hau eskaintzagatik, gazteatu saioari. Mila esker zuei. Bertze bat arte. Ale, aio! Aio! Eta gaurkoan gazteratu saioan Mutilora hurbildu gara, bertan Galder Rejasekin elkartu gara. Egunon, Lander? Egunon. Konta iguzu, nor zaitugu? Ni Galder naiz, hemen Mutiloan bizi den gazte bat, eta hori. Eta zertan zabiltzen momentu hauetan? Momentu honetan banago unibertsitatean ikasten, magisteritza gradua, lehen hezkuntzakoa, eta baita ere hainbat kirol praktikatzen ditut. Hala nola, futbola. Eta militantziaren batean, mugimenduren batean bazabiltza baita ere, horretaz gain? Berez, mugimendu batean konkretuki ez nabil, baina hemen Mutiloan sortzen diren edozein ekintza, edozein gizarte ekintzan parte hartzen saiatzen naiz. Gero ikusiko dugu pixkat sakonago, kontu horiek, hemen dauden mugimendu ezberdinen inguruan. Lehenik eta behin, konta iguzu, non dago Mutiloa? Mutiloa badago, Iruñaren azpian geografikoki, badago oso hurbil Iruña zarretik berez, baina baita ere somatzen da pixkat distantzia ere. Azken finean, hiritik hurbil dagoen herri bat delako, eta orduan bi gizarteen edo, hala esan da, bi gizarteen elkartze bat. Hiritik hurbil, baina aldi berean lasaitasuna, ez? Hori da, bai. Eta zenbateko populazioa du gutxi gora bera? Gutxi gora bera, uste dut, 3.000 edo 3.000-5.000 artean egongo dela hemengo populazioa. Eta gaztei dagokionez, gazte kantitate nabarmena dugu? Badugu gazte atal handia Mutiloako gizartean. Baina baita ere pertsona helduen ikuspegia ere ikusi dezakegu hainbat zentzutan ere hemen Mutiloan. Herriak kaleko bizi nabaria du?
Bai, ikusi dezakegunez, hemen edozein ordutan badugu jende pila, baina bereziki arratsaldeetan hemen Mutiloa plazan adibidez parkea dagoelako, baina baita ere taberna ezberdinak daudenez, pertsona guztien nahientzako eskaintza dugu eta horregatik hemen herri bizi handia egiten da. Bertako haur eta gazteek ze aukera dituzte ikasketak egiteko? Hemen Mutiloan baditugu bi ikastetxe, bat badena San Pedro eta bestea Irulegi deitzen dena. San Pedro bada gaztelerazko ikastetxea eta bakarrik lehen hezkuntzako 6. mailara arte eskaintzen du ikasketa maila, eta gero Irulegi baita ere euskarazkoa da, D eredua segitzen du, eta hau ere 6. mailara arte da. Horregatik bakarrik lehen hezkuntzako ikasketak egin ditzakete eta ondoren Iruñako zenbait institutuetara joan beharko dira. Hizkuntz ereduetan zein erango zenukeela hautatuena? Hautatuena nire ustez bada A eredua edo San Pedron eskaintzen den eredua, baina hala ere Irulegi D eredukoak badu ere eskari handia. Azken finean, Mutiloakoak izan arren baita ere beste Iruñeko eremu hurbiletatik etortzen direlako ikastera ona. Orokorrean, Mutiloan ze lan mota aurkitzen dugu? Orokorrean, Mutiloa azken finean poligonoetatik oso hurbil egonik, hemengo gazte eta helduek asko lan mekanikoetan ari dira. Hala ere, hala nola, fabrika batean edo tailer batean. Eta ostalaritzan ere ikusten dugu, ez? Bai, eta ostalaritza. Eta gazteek badute lanean sartzeko aukerarik bertan Mutiloan? Hemen Mutiloan, zaila da lana eskuratzea, azken finean badaudelako enpresa edo badago eskaintza, baina gauza da azken finean gazteek bilatzen duguna badela denboraldi baterako lanak, eta horretarako zailagoa da lana eskuratzea. Hala ere, uste dut badagoela eskaintza zabala gazteentzat lan egiteko. Lander, herrian gazteak elkartzen zarete? Bai. Kale bizi handia egiten dugu eta gainera askotan guztiok batera ibiltzen gara. Eta zen izaten da elkartze horren arrazoia? Normalean guztiok egiten duguna, azken finean lagunekin kaina bat hartzera edo zerbait hartzera, azken finean lagunekin hitz egiteko leku aproposena gazteentzat bada hemen plazan ibiltzea, eta azken finean guztiok leku berdinera goazenez, gure artean harremana sortu da eta guztiok batera. Adin ezberdinetako lagunak zarete edo adinaren arabera kuadrillak osatzen dituzue? Kuadrillak berez adinez sortzen dira, azken finean klasera elkarrekin joan direlako, baina adibidez ni hemen Mutilberan regionalen jokatzen dudanez, nire taldean adin askotako jokalariak gaude eta lagunak egin garenez, adinaren arabera ez gara elkartzen. Orduan harremana guztien artean dugunez, kuadrillak berez bai, baina harremanak ez dira adinez zehazten. Orduan gazten arteko elkartasuna badagoela erango zenuke, Mutiloan? Bai. Eta badugu nolabaiteko gazte mugimendurik? Bai, badugu gazte mugimendu handia hemen Mutiloan, azken finean esan dizudanez, harreman handia dugulako gure artean eta oso erraza delako mugitzea. Hala ere, sortu dute ere Gaztearan deitzen den elkarte bat, eta honen bidez, hemen Mutiloako eta Aranguren Ibarreko gazteei ahotsa ematen dien elkartea dela esan genezake. Eta arlo sozialeko bertze elkarterik badugu? Bai, Aranetxea ez da berez elkarte bat, bada gaztetxea, hemengo gaztetxea, baina gaztetxe horretatik gizarte ekintza asko bideratzen dira gazte zein heldu eta gai arlo asko
lantzeko. Eta orduan hauek izaten dira pixkat gazte ekitaldiak garatzen dituzten elkartea? Bai, gutxi gora bera bai. Eta hizkuntzari dagokionez, ze hizkuntzetan solastu duzue hemen kalean? Hemen orokorrean Mutiloan gazteleraz aritzen gara. Azken finean ez dakitelako guztiek euskaraz mintzatzen, baina baita ere ez dutelako ulertzen. Hemen gazte askok amigon ikasi dutelako eta euskaraz ez dakitenez, ezin gara euskaraz aritu. Eta euskaraz ibiltzen zareten horiek edo badakizun horiek, aurkitzen duzue norabaiteko espaziorik euskaraz egiteko bertan herrian? Zaila da. Azken finean, esan dizudanez askok ez dakitelako, baina ez dakit. Azken finean, gu euskara dakigunok gure artean euskaraz hitz egin beharko dugu edo behar dugu modu horretan besteek entzuteko eta horregatik ez dut uste dagoenik leku konkretu bat euskaraz hitz egiteko. Eta kirol eta kultur arloko eskaintzari dagokionez, zaukera ditugu hemen herrian? Badugu kultur eta kirol eskaintza anitza. Kulturari dagokionez baditugu dantza talde asko, badago euskal dantzak lantzen dituen edo praktikatzen dituen taldea, baita ere dantza kontemporaneoa, baditugu musika eskola anitz, eta baita ere bestetik kirol eskaintzari dagokionez, badugu hemen kiroldegi handi bat, udalak bideratzen duena, eta horregatik udalaren laguntzaren bidez kirol eskaintza hori asko zabaltzen da. Badugu futbol taldea, saskibaloi taldea, baina baita ere praktikatu dezakegu padel edo tenis bezalako kirolak. Eta orokorrean, herriko gazteek nola ematen duzue denbora librea? Orokorrean uste dut hemengo gazteek kirola eta gizarte harremanetan ematen dugula gure denbora librea. Orokorrean gehien bat kirola edo kultur ekintzetan aritzen garela astean zehar, eta gero asteburuan ateratzen gara kalera eta modu batera esan da, festa egiten dugula. Kirola eraten duzunean, kirola antolatua, hau da, talde bateko kirola edo bakoitzak bere kabuz egiten duen kirola ere bai? Askotariko kirol hori motak ditugu. Askok kirol talde konkretu batean praktikatzen dute kirola, baina baita ere gero bere kontuz joaten dira mendira bizikletarekin edo korrika egitera edo beste dozein kirol praktikatzera. Eta besta egun batean adibidez, zen izango zen zuen plana? Zer egin nahi duzue? Hemen, adibidez, festak badira ekainaren bukaerako asteetan, eta normalean edo hemen herriko egunetan esaten direnak egin nahi dugu janari autogestionatu bat, gazte guztiak elkartzen garenak hemen alboan, eta ondoren jana ostean txaranga eta bingoa eta alako gauzak egiten ditugu, gero arratsalde bukaeran eta gauan festa musikarekin eta alakoak. Nola sortzen dira harremanak bertako gazten artean? Uste dut hemen kirolaren bidez bereziki sortzen direla harremanak. Azken finean, kirol talde batean arituz, astean zehar denbora asko pasatzen dugulako elkarrekin, eta gero ona erara edo zein tabernara joaterakoan, azken finean hurbiltasuna dela eta kuadrillak elkartzen dira eta azkenean guztiok batera ibilioi gara. Orduan, uste dut jatorria badagoela kirol munduan, baina gero azken finean herri txikia delako eta hurbiltasunak harremanak sustatzen dituelako. Ikusten dugu kirolak Mutiloan presentzia handia duela, ezta? Hemen duzuen kirol taldean
kirol ezberdinetan badu presentzia eta bertako herritarrei aukera ematen duzue. Geografikoki bertze ze lekutako jendearekin baduzue kontaktua? Ba, orokorrean badugu Aranguren ibarreko jendearekin, hemen Aranguren ibarra bada gizarte mugimendu handia duen ibarra eta horregatik orokorrean hemen zonaldean bizi diren beste gazteekin elkartu ohi gara. Orain gazte aldarrikapenekin ibiliko gara, orokorrean Galder, zeinar erango zenituzke, zeintzuk erango zenituzke direla gazteek dituzuen kezkak momentu hauetan? Hemen berez Mutiloan ez dugu gazte aldarrikapenik, baina uste dut orokorrean gaur egun gazteriak dituen kezkak edo badira kontrola, gaur egun sentitzen dugun kontrola edozein lekutan. Kontrol poliziala uste dut badela gaur egun badugun kezka oso handia edonon aurki dezakegulako, eta gainera azken egunetan ikusi izan ditugun argazkiek edo irudiek kezkatzen gaituzte, azken finean indarrez kontrolatu gaituztelako askotan. Eta bestetik, uste dut beste kezka handi bat badela, ea COVID agertu aurretik zegoen gizarte mugimendu hori berriz birsortuko dugun, edo iraganeko gauza bat izango den. Horren, COVID-a baino lehenagotik zagoen egoera eta bazien mugimenduak ikusi duzu ondotik gelditu direla eta hortan zabiltzate orain? Bai, saiatzen ari gara bereziki gizartea buelta dadin aurretik, COVID aurretik genuen funtzionamendura orokorrean. Uste dut COVID-ak guztion buruetan eta harremanetan eta guztion bizitzan asko eragin duela, eta horregatik uste dugu COVID aurretik genuen mugimendu hori birsortzen badugu, berez gure gizartea edo gure testu ingurua pixka bat aldatuko dela. Galdera pare bat, kontzientziazioaren inguruan, alde batetik aldaketa klimatikoa eta inguru giroa, eta bertzaletik genero berdintasunen inguruan. Ikusten duzu bertako gazteek nolabaiteko ardura dutela gai honen inguruan? Bai, birziklapenaren gaiaren inguruan uste dut hemen Mutiloako biztanleria badagoela kontzientziatua, hemen Iruñan orain dela gutxi eman den jasoketa pneumatikoaren mugimendu hori genuen hemen Mutiloan aurretik, eta uste dut hemen Mutiloan hezkuntza hori ekologikoa nolabait esan da ematen dela, eta horregatik gazteria kontzientziatua dagoela. Eta badago nolabaiteko mugimendurik gai honen inguruan? Ez, berez, birziklapenaren inguruko mugimendurik ez dago, baina uste dut gazteria oso kontzientziatua dagoela. Adibide oso argi bat da, adibidez, edozein festa egiten dugula hemen, Mutiloan, saiatzen gara zaborrik ez uzten eta guztia ongi uzten, gero azken finean festa ostean dagoen lan hori kentzeko hemengo jendeari, baina aparte, azken finean gazteek, beste gazte batzuk birziklatzen edo halako mugimenduak egiten ikusten bagaituzte, uste dut modu horretan kontzientziak astintzen ditugulako. Eta zuk pertsonalki baduzu nolabaiteko kezkarik kontu honen inguruan? Berez, uste dut baietz. Badut kezka konkreturik, baina uste dut gaur egungo gizarteak pairatzen ari dela iraganean eman den nolabait esan da, abuso hori pairatzen ari garela, eta uste dut oso zaila izango dela horri buelta ematea. Eta orain genero berdintasunen inguruan, nola ikusten duzu egoera? Badago kontzientziarik gazten artean? Hemen Mutiloan uste dut
baietz, kontzientzia handia dagoela genero berdintasunaren inguruan, baina orokorrean gizartean uste dut hezkuntza falta handia nabari dela. Edozein komentario entzun dezakegulako kalean oso mingarriak izan daitezkeenak, eta uste dut zentzu horretan oraindik ibilbide handia egin beharko dugula. Eta bertan lagun taldean hitz egiten solasean zabiltzatenean, ateratzen dira genero berdintasunen inguruko gaiak? Bai, arlo horretako gaia hitz lantzen ditugu, azken finean uste dugulako hitz eginez lantzen dugula eta gure ezagutzak eta jakintzak zabaltzen ditugula, eta gainera beste batzuk ere entzungo gaituztela horren inguruan mintzatzen eta haiek ere pentsaraziko ditugula. Galder, orain gai errazago batera pasako gara, zure ustez mutiloako txokorik politenak zeintzuk dira? Uste dut berez hemen mutiloan ez dagoela, badaude leku politak, baina uste dut Ibarrean barna joaten bagara, adibidez Irulegi, Gaztelua eta mendialdea oso polita dela. Eta urteko egun seinalatuak zeintzuk dira hemen? Hemen mutiloan badira jai egunak. Orain ekainean izango diren jai handiak edo nagusiak, eta bestetik irailean egin ohi ditugun festa txikiak ere. Eta bestetik ez dakit beste dozein egun seinalatu berez dagoen. Eta zure egun seinalatu maitatuena zein izango zen? Nire egunik maitatuena bada festa egunen lehenengo eguna, asteazkena, azken finean guztiak elkartzen garelako lehenengo janari, gaztediaren janari hori egiteko, eta gure eremuan dugun ambiente hori eta momentu hori uste dut bizi poza ematen digula. Zer errango zenioke kanpotar bateri mutiloa hobeki maitatzeko edo ikusteko zer baduen espeziala? Mutiloak badu kanpotik ikusten ez baden arren, uste dut mutiloan badagoela gazteri mugimendu handia, eta horregatik gazteak hona etortzeko gonbidapen bat izan daiteke hori, eta bestetik bere kokapen geografikoa. Azken finean mutiloan herri baten lasaitasuna dugu, ikusi dezakezun bezala oso lasaia delako, baina baita ere festa eta edozein ekintza kultural, Iruñerriko edozein ekintzara joateko oso hurbil gaudelako, eta gainera mugimendu zerbitzu anitzak dituelako baita ere. Kanpoko lagun bateri egun bat antolatu behar bazenioke bertan, mutiloan pasatzeko, edo Ibarrean ere bai, zer egingo zenuke? Lehenik uste dut eramango nukeela, lehen esan dudan bezala, Irulegi Gaztelura, bada igoera, ez da oso zaila, nahiko leuna da, eta gero gora llegatzerakoan Ibarraren ikuspegi orokorra dugulako eta nahiko polita delako, eta gero hortik joango nintzateke Zolinan dagoen balsara, han paseo lasai bat emateko, adibidez txakurrarekin edo umeekin joateko, eta azkenik etorriko nintzateke jatera ona mutiloa ingurura, eta janostean ona etorriko nintzateke mutiloa plazara, arratsalde pasa egiteko. Plan polita, zalantzarik gabe. Orain ja bukatzeko eta zuri hobeki ezagutzeko ere, galdera labur batzuk, bidaiatzea gustoko duzu? Bai, asko. Eta nora joango zinateke? Niri berez ez dut leku konkreturik joateko oraintxe bertan, edo nora joango nintzateke. Da gehiago pixkat bidaiatzeko modua gustatzen zaizuna? Bai, bidaiatzeko modua, uste dut planak izan behar direla momentu batetik besterakoak. Ni ez naiz oso planifikatua zentzu horretan,
uste dudalako, hori, intriga hori edo bidaiari misterioa emanez, entretenigarriagoa izan daitekeela. Orduan, hotela edo karabana, edo furgoneta. Ni banaiz furgoneta laria. Eta furgoneta edo motxila. Furgoneta. Orduan, erosotasun puntu bat ere bai, Puntu bat bai. Eta mendia edo hondartza. Ni neguan mendira joango nintzateke eta udan hondartzara. Hiria edo herria. Herria. Mutiloa ere bai, hemen bidari baduzela. Bai. Eta bizitokiak eman dezake bizipoza? Uste dut, baietz. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat? Berez, ez, edonon. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Egoera bat, uste dut, gure lagunekin egoterakoan edo beste dozein pertsonekin, gu gustora gauden pertsonekin egoteak bizipoza ematen digula. Irakurtzeko liburu bat? Irakurtzeko liburu bat, oraintxe bertan, Harry Potter edo alako zerbait. Ni banaiz fantasiaren fana, orduan hori, Harry Potter edo alako zerbait. Filme bat? Filme bat, ez dakit, zein ikusiko konkretuki oraintxe bertan, Harry Potter ere bai? Ez, Harry Potter irakurtzeko, ikusteko, bueno. Ez dakit, El Señor de los Anillos edo alako zerbait. Eta zure zaletasunak? Nire zaletasunak, kirola egitea eta lagunekin ibiltzea. Galder, mila esker haunitz goiz honetan guri tarte bat eskaintzagatik. Zuri? Bertze bat arte? Alega. Kaixo Irene, zer moduz? Kaixo Ane, oso ondo zuzen moz. Ondo, eskerrik asko. Zu duela 3 urte, hasi zeneko proiektuarekin hasi zinen, konta eguzu pixka bat zertan datza proiektu hau. Bale, gu orain dela 3 urte hasi ginen proiektu honekin Arrasaten, Gipuzkoan, eta guk sortzen dugu aniztasun funtzioa daukaten gaztientzat sormen eta mugimendu espazioak, da espazio seguru bat, non nahi ditugun landu behatzi inteligentzia multiploak, baina era divertigarri baten eta gehien bat respetua oinarri gisa edukiz ondo pasatzia eta kolektibo honei espazio desberdin bat eskaintzia. Eta nola bururatu zitzaizuen proiektu honekin hastea? Justo, sortzaileak Ane Dabila eta neu gare, gugare leheneko ikasliek, eta lehenetik betikatzen duzko apurat, sortzia proiektu desberdinak. Eta guk betik aukiagu foku apurat, impactu sozialean eta gain nahi genuen atatzia proiektuan nun ikusten genuen behar bat. Orduan, niri beti da nire guztau jatan iztasun funtzioan okaten gaztia, nire familiatik eta datorkit, nire ama dalako irakaslia, eta nahi genuen ikusti apur bat, kolektibo honek zeukaten beharrak. Eta kontatu ginela, behar zutela espazioa nun horien talentua detektatu eta gehien pertsona alduntzia. Eta horren arira sortu zen apurat proiektua. Egisa da, lehen ginen eta ginen apurat desberdina da, beti fokua berdina izan da, dala espazioa ahalbideratzia, baina sortu duguna da, ikusegulako mugimendua, musika eta sormena jarrita ingrediente moduen baldogula sortu espazio polit bat eta gure helburuetara heltzeko. Eta basi zen hori nondik dator? Ikusi, egisa, esan behar dut egisa, basi izena holan, ni sortu neun, hasi ginen nien proiektua, ez dakizolako 6 zen jarri da, basan baile show, baina egisa da nahi genuela ematia beste zentzu bat izenai, eta gero proiektua aurrera zoien einean, dauka ezer ikusia building artistic social hope, nire hola esatia sortzen espazio sozial bat eta gehien bat daukagula esperantzia aldaketa bat sortzeko. Orduen, horti dator apur bat izenaren jatorrixa. Eta beharrezkoa ikusten dituzu horrelako proiektuak?
Ba, egia esan da, esan dut moduen guk sortu genuen proiektu hau behar batetik ikustegulako espazioak sortu behar diela seguruak eta gehien bat gure talentuak eta ateratzeko. Eta adibidez, hori, anestazio funtzionan ez daukagun gaztiek, bai daukagu espazio batzuk nun algaren divertiu aldogun sozializau, baina holako kolektiboak, desgraziadamente esaten da modun, ez daukate espazio segururik eta gutxi hau aisialdietan, orduen hortik hori oinarri moduen aukita nahi genuen sortzia proiektu. Orduen bai, beharrezkoa da, uste dut mundu oso daukagula talenteak baina batzutan dinamika desberdinen bitartez jakitzen dugula zentzu dien gure talentuak eta gure beharrak. Eta zure esperientzian oinarrituta esango zenuke gizarte inklusibo batean bizi garela. Ba, ikusi, egisa esan da, egunetik egune uste dut hobetzen goiezela. Egisa da, guk hasi ginean orain dela 3 urte, gure lan alzauen elkartiek ez zuten nintzen. Eta bai konturatu garela poliki-poliki inklusibidade hori lantzen goiezela, baina bai dala zaila gehien bat aurretik bai aurrekari txarrak aukidutxugulako, adibidez bullying kasuak adibidez, orduan inklusibidadea batzutan nahi da eman, baina batzutan oso zaila da. Orduan aldote esan, elkartiak, ikastolak, udalak eta alderdi desberdinak dabizela jatzen fokua hortan, baina asko daukagula hobetzeko eta gehien bat gizarte moduan emateko. Eta 3 urte hauetan zehar nola garatu zuen da proiektua? Hasi da apur bat poliki-poliki, aneetan nik betik esan genuen, zekoela prixarik proiektua hunditzeko, baizik eta proiektua ondo ateatzeko. Orduan, 3 urte hauetan hasi garena da ikutzen apurrat alderdi desberdinak, hasi ginen ikastolan, ikusten gelako ikastola baizala espazioa da seguru eta konfiantzazkoa, baina nahi genuen ikustia ea baolako dinamikak eta sortzen ziren. Orduan, kontuatu ginen, ikastolan aldetik beti dagoela konpromisu bat, baina gure espazioak desberdinak izan eta gu irakasliak ez izan da, gazteak zabaltzen zela asko begitza, orduan hasi ginen ikastoletan. Eta gero, jutin ginen apur bat kolektibua ezagutzen eta hori beharrak detektatzen, eta kontuatu ginen aisialdian izagoela utxune oso handi bat, ezekuatelako asteburuetan espazioan undibertiru eta gehixema da gure esan dutzuten helburuak eta jorratu. Orduen, hoitzen udalekin gabiz baitxa lanian, eta eskola kirolakin, kirola betik ematen duzkolako onura asko gorputza, apur bat, pertsonai, orduen ontsen poliki-poliki hasi gare gure prozesua sortzen, gure bidea, eta ontsen hori, esan bezala gaz ikastoletan, udalen bitartez aisialdiko espazioetan eta baitxa kirol egokituan. Eta zer esango zenuke eskaini dizuela zuei horrelako zerbaitetan murgiltzea? Nahi gehixema pertsona bezala, asko ikasi dut, gehixen bat ikusi dutelako nik bai daukatela gaitasunak eta baitxa arazuak gizartian eta batzutan niretzatu guzti dutena diela problemak ez dela problemak, mundu oso daukora problemak eta gizarte inklusibo batean aldogula ikasi asko begeixau eta hor dauela aberastasuna, inklusibidadian eta dibertsidadian. Eta zein da zuen asmoa orain proiektu honekin, jarraituko duzute honekin, ze asmo daukazue? Hori, esan bezala, orain dela 3 urte sortu zen proiektu bat izan zen kalako elkarte barruen, zagu, hori, lehenetik sortuan proiektua danako, ginen 12 taldien, naiztan eta ni egon lidergotza hartzen proiektuan. Eta ontsen, ikusi dugunez, daukagula, hori, aurrekari oso onak eta gehixeman edugula jarraitzea inpaktua sortzen, ontsen kooperatiba sortu behar dugu, justo, hori, hilabete batian kooperatiba txiki bat sortu behar dugu, izenekoa, eta nahi duguna da gehiago zabaltzea gure espazioak, egisa da gugazela osen fogauta Gipuzkoan, eta guztoko litzea dukela, hori, Bizkaia eta Alabara behitza zabaltzea, eta poliki-poliki, hori, jendea ondo pasatzea gurekin guztia nun dauen utxunia eta behar hori asetzea gure espazioekin eta gure taldiakin. Ze ondo. Niren ez dakit zerbait gehiago gehitzea edo kontatzea gustatuko litzaizuken. Ez, gehixen bat hori, ematia pura bizibilidadia olako espazio
bakarrak, daukagula komunidade bat ez dala oso ondixea, dala txikia, baina oso fuertia, eta komunidadian baitxa gauza asko aldiela egin, eta hori, denok elkartu ezkero eta gure zaleitasunak eta baitxa baukegun konozimentu guztia partekate ezkero uste hotela aldogula sortu espazio oso onak eta gehien bat aberazgarrixak. Así que animatzea mundu osoa espazio hauetara eta gehien bat sortzera espazio hauek. Uste dut sortzaile asko egon beharko liratezkela gizartian eta baki da zela, así que animatzea mundu osoa. Ze polita egiten duzuen lana. Eskerrik asko gurekin egiteagatik eta zorte on proiektuarekin. Mila esker baitzazuei elkarrizketa txiki hau aukitzagatik eta hori edo zer gauza behar baduzue, laser bat izango da, bastaldi ebentzat bertan egotia. Eskerrik asko, agur. Hori, aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.